abesti bat euskararen horretan. Oraingo honetan euskaraldia udaberri babesean, mintzata entzun pertsona orok euskararen horretan. Aurtengo hauxe da laugarrena, aurreko hirurak bikainak, euskara dantzatuz mugitu ditzagun euskaldun guztien Espainiak. Oraingo honetan euskaraldia udaberri babesean, mintzata entzun pertsona orok euskararen horretan. Elkar mugituz egingo dugu alaxe dio leloak, 11 egunez zaila gaitezela euskarari astinduz egoak. Oraingo honetan euskaraldia udaberri babesean, mintzata entzun pertsona orok euskararen horretan. Lehenengo hitza euskaraz beti ulertzen dutenekin berba, guztien artean egingo dugu euskara eder bat. Oraingo honetan euskaraldia udaberri babesean, mintzata entzun pertsona orok euskararen horretan. Euskaraldia izan dadila ariketa txit erresa, guztien gainetik gure hizkuntza ederrak behin betiko indarra arbeza, behin betiko indarra arbeza.